Arrazismo eta xenofobiaren kontrako plana aurkezten ari gara gaur, eta horrek dakarren ondorioak hauek ditugu. Nafarroa ez da bereziki gune razista bat, baina hobetzeko arlo batzuk badauzkagu, ez? Alde batetik lan eta etxebizitzaren arloan bereziki zailtasunak aurkitu ditugu, eta beste aldetik kezkatzen gaituen beste gauza bat da gorrotoen delituen azkundea da. Alde batetik hemen 2020 urtean salatutako delituak delituen kopurua izan zen 16, baina Europar Batasunak esaten du normalean 120 salatzen direla eta gainerako guztiak zerrenda beltzan geratzen direla. Horrek ematen digu bide bat, ez, hobetzeko. Nik azpimarratuko nuke baita ere, oraintxe bertan, zenbait arlo politikotik bultzatzen ari direla gorroto diskurtso guzti horiek, eta hori ere kezkagarria da eta horren kontra borrokatu behar da. Parte hartze prozesu honen bitartez, nahi duguna da plan bat garatzea, eta plan horretan, behin bukatuta, neurri zehatzak eukiko ditugu, eta neurri horien arabera, politika publikoak garatuko ditugu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.